Argazki honetan, hau 76koa da gutxi gora bera. Eta hemen azaltzen dira, Xabier Lete lehenengo, gero apaiz bat dago hor, Martin Garinzena, oso laguna genuen. Gero Arantxa, gure Arantxa dago, gero Lourdes Iriondo. Behian bi iloba daude. Xabier Lete eta Lourdes Iriondo aipatu eskero, kantagintza aipatu behar dugu. Eta zuk, Loiolako herriratian, bertsolariak eta txikitilariak ez ezik, kantariak ere grabatzen hasi zinen, eta lehenengoa, uste dut, Lourdes Iriondo izan zela, ezta? Bai. Kantante bezala, Loiolako herri irratiari asko zor diot, beste kantanteak bezala. Baina euskalduna bezala, gehiago zor diot oraindik. 75ko maiatzaren 8an egindako grabazioa da lehenengoa. Arren jainkoa entzun zaidazu, itunego naiz orain arte, ametxutxunez oraturikan, egin nahi gabe zugan amets. Grabazio asko egin genuen estudiotatik kanpo, baina gero irrati barruan grabatu Lourdes egin hasi ginen. Lourdes gainera zenitartekoa zenuen. Lehengo zu txikia, Lourdesen aitona eta nera aitona anaiak ziren. Gainera letra ematere egin zenuen berarentzat. Hasieran guk ez dok amairu sortu zenean dano genuen konpromiso bat. Danok egin behar genuen zerbait taldearen aldeo talderako. Ni jakina nien izan kantaria, kantari txarra, nahiago nuke kantari hona izan maniz. Enbidia ematen didaten eoloko kantaria, baina kantari txarra eta beraz, nik eginkizunan dituen, aurkezpenak egitea zan eginkizunetako bat, jaialdietan, bestea zan alba nuen eta al nuen tamainan, letrak egitea. Lourdesek bazituen bizpairu letra nik egintakoak, baina L Iriondo jartzen du egilea, eta nik ez dut eskubide horren zeharik. Ez nik ez duen jarri gainera, grabatu izan zituenean L Lourdes, pentsa ezagun Lourdes nahi zuela, Iriondo jarri zuen, da nik ez dut horren kezkarik sekula izan. Gazte, geran gazte, da ez gaude konforme, mundu garbigo bat bizi nahi genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte, gera gazte, da ez gaude konforme. Jose Antonio Villar, zu ere garai hartan Loiolako herriratitik pasatutakoen artean zaude? Nire euskal kantari moduko ospea edo nolabaiteko ezagutza Urretxuko jaialdietan hasi nintzelako izan zen, eta han Iparrairen abestiak ziren. Jose Mari, zer dela eta hasi zinen kantariak grabatzen, horren beharra ikusten zenuen? Bai noski. Guk diskoa bagenituen, ez dakit, boga eta kanta agur jaunak eta Gernikako arbola eta kantu tradizionalak bagenituen. Eta jendeak eskatzen zituen. Baina guretzat batez ere guk atzitik bultzatzaile bat izan genuen, Emezio Etxaniz. Eta askotan etortzi dira letrak tangoak eta egiten zituen, kantatu egiten zizkidan, Malkoa zer jola kantatzen zizkidan. Da nik esaten, grabatu egin behar genituzken, Emezio hauek grabatu egin behar genituzke. Eta grabatzen hasi ginen behar genuelako. Eta Lourdes Iriondorekin lehenengo grabazioa egin 4 kanta grabatu genituen. Eta 4 kanta horiek izan zuten arrakasta ikaragarria zen. Orduan diska askorik ere. Ez zegoen, diskoa bazeuden, baina tradizionala koruak eta gure koruak ona ziren. Bestelakoak ere asko, ez? Bai, baina gure koruak ona ziren, baina guk beste zerbait gehiago nahi genuen. Gure entzulea beste zerbait gehiago eskatzen zuen. Eta 1975ko urriaren 13an, zer gertatu zen? Egun hortan, Lourdesekin harremana banituen, grabazioa eginda geunden, da harreman asko genuen. Eta egun hartan oso egin ziren Loiolara, bazala hor usurbilen mutil bat hartze, bazala bilera bat egin nahiko zukeela berarekin, Lourdesekin, da nerekin. Hementxe, kafetegi honetan. Hau lehenago Euromar hotela zan, eta kafetegia hementxe zegoen. Eta arratsaldeko 7etan zita egin genuen, da etorren nintzen, da nik ez duen ezagutzen Jose Antonio hartze, eta gainera nire alkauete hartuta etorren nintzen, bada ez bada ere, elkarrizketa bat egin oten ezakeen ere. Luzaro hitz egin genuen, eta Jose Antonio zegoen oso liuratuta Loiolan entzuten zituen kantu hoki. Eta bildu ginen, zer egin ote genezakeen irratietan euskal kantuaren alde. Gero handik 15 egunera gurean bildu ginen, eta han erabaki genuen bilera ireki bat egin behar genuela Donostian. Orduan zerrenda bat egin genuen nor zebiltzan euskaraz kantatzen, eta guztiei pasatu genien izeak, inbitea, eta han bildu ginen Donostian.
Hori izan zen ez toga amairu movimentuaren sorrera nolabait esateko? Hortik, hasi zen, Donostiko bilera artean izenaren arrastorik etzegoen, Izena aipatu duzunez, bai, nori bueno. bururatu zitzaion, Bueno, edo hor ere historia asko dago. Egiten dira, mitoak egiten dira, eta nik nere bertsioa dauka, eta nik notak hartu nituen, noski. Nik notak hartzeko ditura nuen. Nere lana alazan, bildu ginen handik 15 egunera, baina bakoitzak eraman behar genuen izen proposamen bat. Taldea egiten ba genuen zer izen eman taldeari. Eta nik 3 edo 4 izen eraman nituen, baina han Josean Hartzek ordurako gure etxean izan da zegoen, da ikusi zuen, liburutik apalan ikusi zuen Euskal Herriaren jakintza, Resurrección Maria Azkuerena. Eta eskatu inzia, hau xenik eman behar dit. Por cierto, oraindik ez dit entregatu. Baina, badakizu nor daukan batzak. Eta badakit nor daukan, da badakit nun daukan ere aldatu ez badu. Orduan, hasi zean, eta Josean Hartzek esan zuen begira, hemen Euskal Herriaren jakintzan, ipuin bat irakurri diat, Martintxo errementariaren ipuina irakurri diat, eta ez doka amairu, eta berriketan egon nauk hain zuzen Jorge Oteizarekin. Eta Jorge Oteizak esan ziren, fenomeno, muy bien, me parece cojonudo el nombre eta ez dakiza. Beraz, Oteizari gustatu egin zitzaiola. Eta orduan, nik neure izenak gorden, nire izenak xanoagoa ziren. Euskaldunak eta betiko topikoa ziren da, nixildu egin nintzen. Eta beste batzuk ere baziranan, eta halako batean, esan genuen, bueno, zein dago konforme ez doka meirurekin, dena batea bihatza jaso genuen. Lehen kantaldi ofiziala ustut, Irunen eman zuela ez doka mairu taldeak edo movimentuak edo. Bi kantaldi eman ziren, ez doka mairu izena baino lehenago, eta gero jaialdi ofiziala eman zen, handik hilabetetxura Irungo Bellas Artesen. Aretoa bete egin da zegoen, eta denak urduri, ikaragarri urduri. Lourdes, Benito, hauek ez zutegen odolik emango zulatuta ere. Gero, publikoan zeuden Nemesio Etxani zegoen bat, Fernando Larruquer zegoen beste bat, Nestor Basterretxea zegoen beste bat, publikoan, horiek nek aurkezpena egiteko, beti ere teloiari, kortinari pixkat eragin da behiratzen nuen, hor non dauden. Egun horretan, zeuri entzuna dizut, Xabier Letek ipuin bat kontatu zuela, ez zuela kantatu. Martintxo errementariaren ipuina irakurri zuen, hau da, ofean, argia piztu gabe, Martintxo errak bat, jainkoa bera du bat, irakurri zuenean, argia piztu ziren, ireki ziren zeak, kortinak, eta nea gertu nintzanan aurkezle. Gero, hainbat eta hainbat kontzertu eman ziren, zer gogoratzen duzu, garai hartaz? Bueno, kontzertu haiek ziren lehenengoak nolabait antolakuntza baten pean egiten genituenak. Lehenago, Jose Mari izan biltzaile, zan gure referentzia guztia, berak deitzen zigun, ala etorriari, bestera etorriari, eta ez doka mairu bezala gure partizipazio izan zen nolabait antolakuntza baten peekoa. Hori da nik gogoan dudana. Ez aiz gogoratuko behar bada, Ordiziko Etxezarreta antzokian, nola estrainatuen, zen bat maite zaitudan, ezin sinistu dut, zerna. Dio como te amo. Hori Eurovisioa irabazi zuen kantua, ez da? Eta hori, Joan Mari Lekuona estudiatzen zegoen, romanika estudiatzen zegoen Roman, eta arek euskeratuta bidali zuen, da Jose Antonioak estrainatu zuen hori. Eta gogoratzen hauk, teloiatzeanik aurkezpena egin da gero, Nemesio Etxani izan eukan orduan ere, eta gogoratzen naiz, Nemesio Etxani zen, eromena. Hori de kantau, Domenico Moduño, eta hori dana kakazarraituk, hori de kantau, hori kantau. Gustatuko litzeguke hori berriro entzutea, zatitxoa bakarri bada ere. Kanturi. Zen bat maite zaitudan, ezin sinistu dut. Eta ez nire gogoratzen. Musika egile Jose Antonio Villar, kantuaren izena Maitasun. Maitasun, min guztien sendatzaile.
zer zor dio Jose Mariri orduko euskal kantagintza? Dena, zor guztia. Berazan antolatzaile nagusia, eta berari zor diogu, nik uste du guztiok, nik behintzapai, mundu hortan egon izana. Lehenago nituen ere ibilbide txikia, nire kasa, baina taldetu berorrek egin gintuen. Baina nola nahi ere hor egia osoa esateko, ez dokamairuko jendearekin da taldearen biltzailea, bultzatzailea Lurdestan batetik. Bai. Eta Lurdesen inguruan hor zeuden Jose Anartze eta Josepe Irigarai. Euskal Herrian lehenago izena otetuk Pitziger. He asked if you have ever been before in our country. No, I've never been here before, and I'm sorry it took me so long to get here. I think it's a beautiful country. In the short time I've been here, I've been impressed not just by the scenery, but by the architecture and the culture and the people. Jose Mari, ez dakit horrelako kantaldiren baten izan zen, baina entzunda daukat, Tejero ezagutu zenuela zuk. Bai? Antonio Tejero Molina. Oinat, arrasaten Pantxoa eta Peio aurkezten nahi izan da, halako batean, atzeko atean ikusi nuen, atzeko ateak irikiziran da ikusi nuen trikornioa driz ikusi nuen, eta esan zikuten, tienen 5 minutos para desalojar la sala, eta 5 minutoitatik 4 sorratu iztaizkigun behitzat. Bertsolariekin, kirolariekin, trikitilariekin debilita zaude, ez dakit, kantariekin denetatik ondoen moldatu zinen? Bueno, ondoen moldatu ez, baina gogozkoena bai, eretzako kantariena izan zen, benetan gozatu nuen mundua kantariena izan zen. Garai hartan, 74 bostetik, 75, 16, 17 aldera arte, nik niretzak kantariena zen benetan alorrik kutxunena.